berak zatu nuzten erremetaren. Beñatentzako nik uste dut musika dela, el top. Musika, da. Eta, ze esan dizu Andereñok eta? Ez dakizu nolako arpegi jarri duten. Hasi nintzenean, ez nuken motivazio eta inspirazio asko, baina pertsona batek inspirau nauen ontara dedikatzeko. Errementari dantza bere garaian hasi zanien musika aldetik zan oso musika desberdina, ez? Emaitza gaztien artien jauzi zan oso ondo. Jose Ramon, nik uste dut pozik gelditu zala. Jose Ramon Vitoria, Mondragon Unibertsitatearen Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatian ikerketa alorreko zuzendari gaur egun, hainbat ikerketa proiektutan dabilena. Pare bat urte daramagu ikerketa proiektu batean non identifikatu nahi ditugu pertsona kooperatiboaren profila nolakoa den, ezta? Zer da pertsona kooperatiboa? Pertsona kooperatiboen ezagorrean nolakoak dira? Kooperatiban ematen du danok jakin behar dugula hemen taldean lan egiten eta pertsona kooperatiboak izaten, baina hori askotan ez da horrela izaten, eta nik azpimarratuko nuke berak badaukala taldean lan egiteko gaitasun handia. Nik uste proiektu konpartitu baten eta taldeko proiektu baten liderra dela momentu honetan ikerketa arloari dagokionean, baina ez bakarrik, lehen esan da bezala, ez da bere proiektua, baizik eta beste guztiok ere proiektu horren parte egiten gaitu eta proiektu horretan elkarrekin aurrera egiten dugunaren sensazio hori daukagu, eta lehen esan duten bezala, badala bestearen tokian jartzen dakien pertsona bat, empatia lantzen duena, bestea entzuten dakiena, eta bestearen iritziak ere inkorporatzen dituena bere eguneroko lanean. Guk daukagu egiteko modu bat, espreski daukagu modu bat, ez? Eta orduan nahi duguna da horiek, nolabait neurtzea izan eta neurketarekin batera datuak zientifikoak ateratzea, ez da? Herri mailan ere arrasaten ikusten ditugu hainbat prozesu elkarlanean sortutako edo garatutako proiektuak izan direla. Nire bizitzarekin bat etorri izan direna, ez? Hainbat momentutan ere errementari dantza adibidez sortzeko elkarlanean, talde lanean. Errementeri jauna klunka eta klunka. Arrasaten eta arrasatetik kanpo musika arluan, Jose Ramon Vitoria ezaguna da bestiak beste, edozeinek modu samurrago batian musika ikasteko metodologia sortu ebelako, Sergio Astxero Argentinarran sisteman oinarrituta. Eta asko izan dira azken 20 urte luziotan metodologia honei esker musikan murgildu dianak, Down sindromedun pertsonak edo bestelako bihar berezidunak, horrek ekarri dozten mesede danekin. Errementarin irten behar zuela, baina nola? Nola ezin da baino teklau eraman? Zerbait, han errementari festa hortan parte hartu behar zuela. Eta, klaro, burua uste ze jolaike. Eta hori silofe txiki hori. Klaro, baita ere eskun eraman behar, baina hori jai hori ezin da utzi. Eta hori bezala, bere disko jarri, gauzak eta bera musikakin, asko entretenitzen da. Josu bintzetan, nik uste, eta Beñat, fiesta guztetan sartuta dau. Musika, da. Dana da zuretako? Bai. Bea, hasiko zen behatzi urte zezkela. Esan zienen Andereño eta, berak musika nola jotzen zuen, eta orduan ekarri zuk hori teklaua, eta eraman zuen teklaua, eta etorri zaren etxea, esan, ze moza, oso ondo esan zian. Eta, ze esan dizu Andereñok eta,
ez dakizu nolako arpegi jarri duten. Eta ze arpegi jarri du eta? Harritura arpegi. Eta suposatzen dut aurreko pausuak lehenengokoek zengo zilaniko zaila, ze azkenien honek ez daukie trebetasun hori atzamarretan, eta ritmo aldetik igual dificultate gehiago daukie, baina nik uste dut hori dena konpentsa egiten dauela eurok disfruta egiten dauen horrekin eta emuten dauenakin. Zer ni beti Jose Ramone entzun dutzat, honek emondotzena beste inok ez dutzela. Beraiek ikasi badute, nik gehiago ikasi dut beraiekin, ez? Beraiek ikasi dut, batez ere, alde batetik, zer da musika, ez? Gaitasunak zer dira, ez? Instrumento bat jotzea, alik eta askar, alik eta hoben, alik eta, ez dakit, gauzaz zailak eta hauek erakutsi didatena da, ez da hori bakarrik. Importantena da, barruan dituzun gogo horiek, sinismen horiek, beha horrek adierazteko gai izatea. Eta batzutan komunikatzeko trebetasunak ez badaukate ondo garatutak, musikarekin komunikatzeko sekulako gaitasuna dauzkate. Eta hori da niretzako nik asko ikasi dut. Eta gero ikasi dut ere bai, pertsona horiek daukaten behar hori, ez da? Osea, da, integratzeko beharra daukate eta normaltasunez, beste testuinguru batzuetan ere egoteko, baina ez egoteko modu pasiboa, baizik eta modu aktiboan, ez? Ez zinen Ikerrekin, lehen da biziko baldizu, eh? Biok. 2004 garrena, boratzen zara, eh? Berak, zatu nuztan, erremetaren. Ia, goiez, 2004-tik onaino. Beinatentzako nik uste dut musika dela, el top. Beste gauza batzuk piscinera eta joaten da, baina musika da. Eta, de hecho, beti doie, segure daue Europe parte izatia, ez? Eta orduen, zizien pianuekin, baina, errementari dantzako izen zan neurontzako, pasu izugarrixe. Danokin urtetia, jente dana zoriontzia, danok esatia ze ondo, danok guztetan jaku hori, ez? Eta orduen hori zen pauso bat, gero hasi zen perkusioakin, beretako musika da, panderuaz, bere bizitza hor, musika hor dau inguratu da musikaz. Beretako oso importantia da. Pasau ditu oso momentu politxek. Bai, jungina egin bat kotokira, Donostira, Eibarrera, goratzen zareten nola junginen Eibarrera? Eibar, Gasteizen, Bilbon, Donostin... Madrid, ez. Ez que danak die berezixak hauekin, honek iten dauen emanaldixak ez ditzuzu azketan ainerraz, Ze emon iten dauele dana, guk ez dugu nahi iten, eta gainera ez daukie filtro hori orduen, bai, nervioso jartzen die, baina naturale batekin iten daue, guk ez dakiguna orduen, konfondo iten badioa, konfondo iten die, eta ez da eze pasetan. Eta gu berriz, guretzako da krestone, ez? Eta honek ez, konfondo iten die, jarretu iten daue, eta... Hemen, ekazen not, Jose Ramonei, mila esker guztia gati, Jose Ramon. Honi menik zuri opan. Gogoratzen egunen baten nola gartu zinen ere, jotzen pegatinak eta atzamarran pegatuta geratu zela, ezte? Gogoratzen zela? Bai. Zer gertatu zen? Bai. Pegatinak jarri eta, atzamarranekin pegatuta geratu direla. Esaten zuen. Eta behin, Beñatik kontzertu batean, gogoratzen zara? Txikia zirela eta Amaia Antzokiko kontzertu bat eskaintzeko eta dela, eta txiki-txikia, orduan, sartu berri zela eta orduan esan nio, venga, kontzertua jo behar dugula eta. Atara zen momentu baten hor Amaia Antzokiko atarian eta ikusi zuen batean jente pila bat zegoela. Eta hanka egin zuen, hala, bazen, kanpora, nire ez dut jotzen gaur. Zaila da, hemen nota jartzea eta... Nota bakoitzak bere kolorea du, ezta?
eta atzamar batekin jotzen dugu, ezta? Bai. Hasiera batean igual 2 kolore, eta gero 3 kolore, gero 4, bai? Poliki, bai? Oso sistema intuitiboa da, bapatean ikasteko aukera ematen duena, eta, bueno, pentsatu nuen, edozein pertsonantzako aukera emango zituen ikasketa, musika, instrumentoak jotzeko. Bere momentuan horrela pentsatu nuen, eta hasteko eta instrumentuaren lehen da biziko egokitasunak egitekotan, pentsatu nuen, teklatu izango zela instrumentua erosoena, argiena, ikusteko eta berehala jotzeko aukerak ematen zituen. Eta orduan horren arabera, ariketa batzuk hasi nintzen sortzen eta egokitzen, eta gero metodologia horri lotuta euskal kantutegi bat garatu nuen. Eta hori da, bere momentuan ikasik aldizkariko argitara zidaten metodologia, Ustadarraren notxaz. Orduan, metodologia zertan datza? Ariketak oso sinpleak, iraupena lantzeko, batekoak eta bikoak, luzeak eta laburrak, gauza bera beste kolore batekin eta beste batekin. Eta hau ez ziren pianoan jarri gabe, hasiera batean, atzamararekin jotzeko aukera. Orduan, soinu hauek, hasten ginen horrela, notakin, atzamararen gainean, eta lotura hauek hemen baita ere, jotzeko aukera. Eta gero hasi nintzen, kolore gehiago sartzen, soinu gehiago sartzen, eta ariketak. Eta, horregatik hasi nintzen, konposatzen, sortzen, ariketa sinpleak, 3 koloreekin, baina ja ematen zituen nolabaiteko ideia bat, melodia bat, ez? Baina lantzeko aukera ematen zituen, soinu luzeak, oso luzeak edo laburrak. Eta hauek dira lehen da biziko mailako kantuak. Orduan, metodologiak abiatzen da maila desberdinetako kantuak. Hurrengoan ja beste kolore batzuekin, 2 eskuetarako lan egiteko, eskubierekin edo eskerrarekin, eta hau da metodologia bat, hau da. Musika sistema bat atxero oinarrituta, metodologia bat. Kantu errezetatik, gero eta zailagoak, konplexuagoak, gero eta kolore gehiago, gero eta zaitasun gehiago, gero eta abiadura gehiago, eta ikusten dituen aukerak, beraintzako ere modu errezean ikasteko eta batez ere musikarekin disfrutatzeko. Kasu batean, euskal kanta herriko bai daukago, Maitia nuntzira, ez da? Kantu ezaguna da, Maitia nuntzira, bai? Eta normalean nota horiek, adibidez, irakurtzen egin naiz, eta solfeon, hizkuntza musikan agertzen diren notak. Mi, mi, re, re, do, do. Eta notak, hemen koloreak. Berde bat, bi berdea, bat, urdinea, bi. Urdinak, morea bat. Mi, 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 fa, sol, Ikasle berezixak asko eduki ditu Jose Ramon Bitoriak, Josu eta Beñat Orreitako bi. Eta datorrena beste bat. Alberto Urretxo da, troinboi jole handixa, Bilboko Orkestra Sinfonikoko bakarlarixa gaur egun. Aitxama, familiak eramatzen zaituzte musika itxera. Erosin gauza bat, beste aktibitate bat bezala, aktibitate kultural bat, ez? Baina, ni suerte ekin nauen. Suerte ekin nauen, zergatik, hasi nintzenean, ez nuken motivazio eta inspirazio, ezko? Baina pertsona batek inspireu nauen, ontara dedikatzeko. Eta horrega itxagoz hemen, ez da? Bera Jose Ramon Bitoria da. Aber, noiz daukadan aukera nire proiektuan Jose Ramonen pieza bat egitea. Ni itxaroten nago, Jose Ramon. Zuri itxaroten nau. Joserra! Aspaldiko lagun! Alberto, la bendio! Zer ondo? Jole, aspaldiko. Zergatxe dedikatzen daz musikara, ez? Hau da, emaitza bat. Zure lanaren eta zure ekintzen
garai hartako ekintzen maila bat, ez? Eta azkenean egin genitxun bai tromboiakin hasi ginenean, zure solfeoko klasiak eta... Baina ni gaina, goratzen naz, nik joan nintzen nian instrumentu okeratzera, sartu zieten tromboian porque había poca gente. Bai? Eso de venir de familias no influyentes de Arrasate es lo que tiene, ¿es? Que te meten instrumentos minoritarios, ¿es? Eta gaina zurekin joakitzu zagaitzu joan nintzen, guatzen zagaitzu joan nintzen zure klasena. Ni suspenditxu nun tercero de solfeo, porque no valía para la música. Efectivamente. Eta goratzen ez amanekin ere, izan dituen lehendabiziko barremanak eta torri zitaidan, bere seme honekin, musika berre zerbait egin dezakegun, eta zan diote, eta ez dula balio. Baina, eta konturatu nintzen ere, instrumentuak hasi behar zela, ezta? Ze instrumentuak, eta ama esan zidan, zu gotzen dozu akordeia, akordeia irakutzi, eta esan nion ezetz. Esan nion, nik uste tromboia jokan behar duela. Tromboia, esan nion, nik ikasten nahi naiz, eta orkestarekin nahi, Juanito Bartamenderekin, eta, zu izaten baduzu, eta horren, hartu ninoen, eta pixka baten hasi nintzen bideo hori egiten berarekin. Gero, batera, hasi ginen ere, orkestra jotzen, bera txiki, gaztea zela, Juanito Bartamendi bere konturatu zen. Nik ezaguten dudan instrumentista tromboi bezalakoak oberena, ezagutu ditut beste batzuk ere bai, baina nik, bera entzutea sekulako plazerra da, entzutea zek teknikak, eta teknikak azpimarratuko nuke, baina aldi berean ere bihotza, jotzen du burua eta gehiago bihotzarekin, eta emozioa transmititzeko gai dala. Eta musiko asko letrako gaitasunak ez dauzkate. Eta berak badaki hori egiten. Baina guzti honek kulminazio bat eduki behar du. Eta kulminazio hori da, nik orain 46 urte, inditxut 20 urte damatzat Bilboko Orkestan, eta orain nik guztu badukadala denbora kontzertu bat bakarlari bezala egiteko Bilboko Orkestrarekin. Eta niretzako izango litzateke kulminazio guztia, zure musika jotzea, zure musika jotzea, eta unaik nea naia zuzentzen. Hori izango litzateke... Hor nahi, ari naiz konposatzen Pask Concert for Trombone. Eta egia esateko, konposatzen nahi naiz musika ez dauka zerikusirik orain arte egin dudanarekin. Batez ere azkenengo urteetan eta egin ditudan musikak beti ere kutsu popular herrikoia, ez dut esaten musika beste mailakoa denik, baina hori irten egitzaidan bere momentuan. Orain beste musika bat askoz ere nolabait alde batetik esploratorio, esperimentalagoa dela, nik nire erronka, suposatzen ari da, erronka bat personala ze konposatzea, orain arte konposatzen ez duzun tankerako obrak kosta egiten zait. Eta denpora gutxi daugadalako, gehiago ez da. Baina, hau erronka pertsonala da eta ez dut amore emango hori bukatu arte. Azkenean garrantzitsuena niretako izan da oso basikoa, inspirazio bat. Dano behar du momenturen baten laguntza bat, inspirazio bat, ez? Eta, guk zurekin uki deu. Eta hori izan da urtiekin gero eta gehiago baloratzen duzun gozarik garrantzitsuena bat. Musikarako balio izango banintz, seguramente nitzuke zuri ezautuko, bai? Egongo nintzake beste batzukin eta nik ez dakit musika dedikatu nintzen, baina como no valia para la música, tuela suerte, zure gana joan eta gaina tromboia gote, eta hemen txegauz. Bilboko Orkestra Sinfonikoaren solista gisa egin dituen, orain arte egin dituenak eta egingo dituen hurrengo ikasturtetan eta urteetan eta izango dituenak, pasada bat dira, niretzako hori ere mireste dituen gauzak dira. Nik inoiz dut izan aholako aukera, aholako orkestra profesional batean jotzeko, ikusten dut berak lortu du hori, niretzako, ahorea da, eta orduan berarekin momentu horiek bizitzea, aretako harrotasuna handiarekin eta beti ere gorde egiten ditut buruaz batera, baina ere bihotzean, ez? Beti oso aldamenean egoteko sentitu naiz, ez? Beharra eta sentitu dut ere, nik behar nuen ere bere ondoan egotea, ez da?
Baina beti eta aurten modu berezixan Jose Ramon Bitoria izan da eta da Arrasaten San Juan bezperan dantzaketan dan errementari dantzan sortzailea, errementari dantzian doinuena. Eta aurten modu berezixan 25 urte bete dituelako 2018 honetan. San Juan bezperan, ordu horretan, ilunkeran, beste herri, hainbat herrietan, Euskal Herrian ere ohitura badagoela, San Juan zua piztu egiten zela, ezta? Eta San Juan zua horretarako ere dantza bat zegoen, eta dagoen momentu honen baita ere batzutan egoten dela, pordoi dantza deritzana, eta San Juan zua horretarako, nolabait inguruan, zua inguruan, dantzariak bazeuden eta txisturerirekin egiten zela, ezta? Eta gogoratzen naiz, errementari dantzaren aurreko urtean junintzan bertara ere, ikusteko, zer zen, eta kontonatu ditzen, alde batetik jente oso gutxi zegoelan. Herriak, ez duen San Juan zua ura, apreziatzen nolabait esateko, ez da? Ordurako Santamasetako txerridantzia sortuta eukan Jose Ramonek, eta negukorako moduan, udako solstiziorako be dantzia sortzeia ekinotzan. Naturarekiko lotura gehiago izateko, pentsatu nuen, agian, Arrasaten dituen simboloak, naturarekiko dituen ere simbologiak, nortasunarekin dituen simbologiarekin bat egitea. Hori dela eta, dagoeneko ez, erenzugea edo dragoia simbolo gisa, Mondragon, Arrasate, gure dragoia, gure kondaira ere hor dagoela, urtero errepikatzen zela, nola dragoia etortzen zen urtero, emakume baten, ero nolabaiteko ordainaren eske, errementaria momentu baten hil egiten duela, zera ez, espata batekin, ero olako burdinezko egindako arma batekin, ezta? Ideia guzti horrekin, pentsatu nuen, ekitaldi bat egitea, ezta? Eta ekitaldi hura izatea, ez bakarrikan toki batean egiteko herri dantza ero herri musikarekin, baizik eta toki baten eginda, enparantza, kaso honetan, baino kaletatik, kale nagusietatik, erdiguneetatik, baita ere olako dantza bat ere eskaintzeko eta parte hartzeko modu zuzenean. Normalean sortze prozesuak beti ere esaten dira, normalean nire kasuan bentsat oso obsesiboak izaten dira. Osea, ideia izan arte, bueltaka bizkate ideiak daude barrutik ez, eta ez dira ateratzen. Baina noizbait, klak ateratzen da, ez? Klak horretatik, dira orduak asko pentsatzen, gauzak idazten, irudikatzen, baina gero momentu batean ere ideiak etortzen zaizu, nire kasuan bentsat, era obsesiboan idaztera eskatzen dit, eta lehen eta ahalik eta azkarren ataratzea. Eta gogoratzen da nola joan ginen Mirandaolako, Legazpiko Mirandaolan dagoen olate, ola batera, eta Mirandaola horretan hainbat egunetan eta erakustaldi batzuk egiten zituzten, zabaldu egiten zuen ateak, eta joan ginen bertara, inspirazioen bila. Eta han, aurkitu nituen, bertan ere, nola mailukiak, bere prozesu, lan prozesuetan, nolabait mailukiak bi kolpe ematen zituen, ez da? Kolpe bat sakona, pum, eta bigarren bigunagoa, pum. Eta hori izan zen pixkat motiboa, hori izan zen soinu horiek, ahots horiek entzuteaz, izan ziren pixka baten ere, nire motibo musikala deretzan. Hori dela eta errementari dantzan entzuten den pasakalietan entzuten diren bi hots nagusiak, ez da? Bum, pum. Ez da bakarrikan ez dakit bandako ohikoa diren bandako instrumento batzuentzako, baizik eta betik pentsatu izan nuen, eta egun ere horrela pentsatzen dut, euskal musika tresnak baita ere, banda batean, ohiko banda batean sartu behar direla, hori dira txistuak sartu nituen, edo gaitak, edo trikitilariak, edo bere momentuan eta hor daude baita ere beste instrumento batzuk, ez? Perkusiozkoak, baina bestaldetik ere, badaude txalaparta ereak, edo
toberarekin, baina baita ere alboka argiak ere bai, eta hori ez dira oso ohiko espazioetan horrelako aukerak izaten. Eta behar esan dituen ere, dan guzti hori sartzea. Orduan, prozesu sortzaile horiek, hainbat ordu eta hainbat kezka eta buruhauste ekarri zitean. Alboan esan dituen koordinazioetarako lan itzelak egin zituzten eta egun ere hortaz jarraitzen dute, batez ere, abesteko aiteroak, egun jarraitzen dute era bat implikatuta proiektu honetan. Gogua eta injarra zauen garai hartan, lantzeko alako Jose Ramonekin zauen proposamen berri hori. Eta, nik uste dut, sartu ginen lehenengokuan barrura, atope. Errementari dantza bere garaian hasi zanien musika aldetik zan oso musika desberdina, Gainera zan Arrasateko musika, Arrasaten sortuta musika Jose Ramonek injako musika berria, Eta gaia, nik uste dut gaia oso ondo landuta zaukola, Gure Arrasateko historixan buruz, Dragoiana, eta nik uste dut, guretako zan momentu oso berezia, Lortu zauen batu, Arrasateko kultura elkarteak danok batera etxia lan bat, lan osoa. Arrasateko kultura elkarteak batera, lan baterako, eta tartian zela ez dantza taldiak, Txikitxu Arrostaitz eta Lore Gaztea. Ze errementari dantza hoixe da, dantza bat, eta musikari pausu batzuk jarri behar txatein. Dantzari sekin eben, Jose Ramonekin batera. Momentuan hainbat bileretara joan izan nintzen, eta nire ia zen, hau gustatzen zaizu, ondo ikusten duzu, eta hau, hemen inguru baten izan behar dela, eta horren, movimentu batzuk, baina askoz ere, autonomoak izan ziren, eta oso lan itzela egin zuten, prozesua oso ona, eta produktua baita oso polita. Ikusten da, ez da, osea... Bilera batzuk izan ziren, zein zan ideie, zer gure esan irudikatu, Arrasateko kondaira, Arrasateko errementarixek, Arrasateko ferreriaz kale horrek zer historia barruen zelako inderra auki dauen ero zelako baloriek auki dituen herrirako. Orduen horren bueltan, zelan ataragaikien dantza bat aurrera. Pasiuen zelan zer elementu erabili gaikien, ze, klaro, errementarixek burdin erabiltzen daue, baina burdinakin pasio baten dantzatzi ez zaile ikusten ginen, oso zaile, eta kordau jakun, zue bebi ezala, burdine lantzeko, eta burdine eta zue itxeko egurre bi ezala. Makilakin dantzatzen oitxuratut egingo zen, eta orduen akordau jakun pasio barruen makilak zartzie, eta lehengoko pasuek inmungitxuen horrela. Poliki-poliki zelan praktikamente astero egoten ginen bai musikarixek eta montetan gingo zenok, izen ginen 8 bat bikote gutxi gora bera, aste barruen alkartzen ginenak. Guk erakusten gutxaben guri pentsau jaku hau itxi zuek zelan ikusten dozue, eta txarto ez, eta beste dantzarixek ikasi, eta konjuntue politxo ikusten da, eta poliki-poliki holan joan ginen forma emuten. Orduen ingurutxu heldu zanien, eta esaten guztu Jose Ramonek, nik zati honetan neskak dantzatzen dauen bigarren zati xala eta be. Nik hemen gure dotena da, reflejau pixkatxo bat, etxietan dauen utzunie. Utzunie, eriotza bat izen dalako, edo, hainbat gauza gaitxik, ez? Etxerik askotan dau, tristura momentu bat. Hori gurot reflejau, zelan. Eta, bakordau jakun, Nafarrun dauen dantza baten pasuek hartuta, doinura hoiezienak oso ondo, hori, gaur egungo gaztiek ez dakixien hori holan izen zala, aligintzen gare transmititzen, eta, hori, tristura puntu hori reflejau gure izen gauen. Gero pasue emoteko, urrengoko zatixie jadala, jaixe dator, astu tristurak eta guazen ondo pasatzera, ez?
Bueno, poliki hola ze joan zan historixia. Emaitza gaztien artien jauzi zan oso ondo. Jose Ramon, nik uste dut posible ditu zala, gauza danakin seguruanik ez. Baina, bueno, betik egoten da aukeri ero posibilidadi gauzak hobi hauek itxeko. Baina guk, gure zerrapaletik, horixe montau ginen eta horraxea lego gare, 25 urte pasau die eta ondio oso bizirik dau. Jente gaztia atzeti datorrenak desietan dau dantzatzeko. Eta lehenaukuok bandio horgaz ez garela animetan izten, hor gure doble jarraitzu. Jose Ramon Vitoria, gauza asko, baina 2018ko San Juan inguruan batez be errementari dantzian aitea. Gazteentzako batzuk ere pentsatu dute betidanik egondan zerbait dela. Eta ez, begira, 25 urte bakarrik daukazta. Ustez bai bihurtu dela tradizio bat.